alabatxorik baldin eretzat, hazi espaldin badezu, orain dainoko nere pausuak pagatu biharko dituzu. Hortik ibili, handik ibili, Maria Palmango. Nik zure kokotza, iruditu zitzaidan monona gaztainan murkotxa. Eta divertitutzera, zapatak erositzera, oso politak baziran eta ez nuen egin atzera. Gaitzazu ta gurekin errukitu. Zabaldua dago Euskal Herrian kantatzeko ohitura, nola lagun artean, familian, hala mai inguruan, elkarteetan eta abar. Alaitasuna eta tristura agertzeko bidea da kantua. Espresio biderik herrikoiena agian, denon eskura dagoena. Etxiak, familiak ez eragina handia dut, eta egia esan alde batetik afizio handia zeon, gu etxien kanturako, instrumenturako, generalian. Eta, bueno, holaxe, kantatzeko itxura handia, laun artean, erretean. Gura amagontzia garbitzen zion bitartin, han elkartzen ginean, anai arrebak, atea, ama, eta kantatzen hasten ginean. Kanta zarrak eta holakuk, ez? Eta geho, denbukin lagun artere zabaldu zen hoi, kantatzeko afizioi. Lehengo mendearen erdialdera, euskaraz aritzeare galerazila zegoen. Gerrak kultura mailan utzitako ondorio negargarriari buelta emateko asmoz, Gaztedia garaiko erregimenari aurre egiteko bideak bilatzen ari zen. Ez tokamairu mugimendua sortzearekin batera, sorkuntzako disiplina desberdinetara saiatzen hasi ziren gazteak. Eskultura, pintura, antzerkia, literatura eta nola ez, kantagintza. Ordutik, bertsolaritza baztertu gabe, kitarra eskuan, beste herrialde batzutatik hartutako eraginaz, euskal kantagintza berriaren oinarriak jartzen hasi ziren. Non nahi izaten zen kantatzeko aukera, euskeraz egiten zen guztia bultzatzeko gosea baitzegoen. Oiartzorrek toki garrantzitsua izan zuten ibilbide hontan. Mutiko eskorra ginela, 15 urte tartioetan, Oiartzunen fenomeno oso, aipagarria zion intxixu kultur taldearen inguruan, haurtzaro ikastolaren biziko movimentuak eta bar, eta Ibargainen antolatzen ziren Ibargaingo zelai hartan nango kantaldiak, ez dokamairuko jendiekin, bertso saioak, igande guarditan taola, eta, hoxen gu oso txikitatik antolatzaile jende honekin eta parte hartzen genuen, sarrerak saldu, kartelak kolokatu, baiara guztian. Guk gure era sentitzen genuen abertzaletasuna, eta gure abertzaletasuna horrei eta gerun frankismuri erantzun bat emateko gure ekintzak aurrera ateratzen saiatzen ginen, baizela kantagintza, baizela bertsogintza edo baizela teatrogintza. Hori izan zen helburu nagusia. Aurren hasi ginen Lartaun bezala, baina eztabaidak izan genituen eta intxixu izena eman genion taldeari, eta sasoiaretan gazte kuadrilak gurekin ibiltzen ziren. Orduan antolatzeko potentzi bat nola bai ginen, hasi ginen hainbat emanaldi eskaintzen. Baiziela bertsolaria, baiziela omenaldia eta baizielare abeslari taldeak. Gure ekintza nagusienetakoa izan duzen bat, Balberdei omenaldi eskaini. Eta Balberden omenaldi honen barruan antolatu genuen Ez Tokamairu, Kopla Zaharrak. Gero hurrengo emanaldi bat eta horire garrantzitsua izan zena zen hiruan Uztapilei omenaldia. Eta horren barruan ere abeslari talde bat etorri zen kantuk eskaintzea. Kantun gora bera guzi hori beti ematen genuen Ibargain. Garai hartan Xabier Let eta Eugenio Arozen eta
hor bitzekin duken garen afizio lan horietan. 60garreneko hamarkadan hasi zuen bere kantari ibilbidea Julenek. Eztok Amairuren sorreran eta garapenean parte zuzena izan zuen, abangoardia eta tradizioa elkartu nahi zituen mugimendu artistiko kultural honetan, garaiko artista euskaldun askorekin egin zuen topo. Etenaldiak etenaldi, ez zion inoiz kantuak egiteari utzi. Agur, agur, ilargia noa. On Manuel Maixu, bere 3 iloba hauek bakoitzak bere bidean lortutako helburuak ez dira makalak. Juan Marik, Andonik eta Julenek itzulpen, sorkuntza eta kanpotik ekarritako eraginekin bere biziko bultzada eman zioten kantagintzari. Nik kantatzen hasi nintzen 70an. Garbi daukat urtia eta ez naiz ekibokatzen, ze urte hartan nire aita zen ahiltzen, eta fetxa hori noski gogoan eukiko dut beti. Piskat lehenago, 2 urte lehenago, arituak ziren, ez doko mairokuak Euskal Herrian zehar bere espektakuloakin, eta bagabi gaiga espektakuloakin. Nik ura ikusi nuen noski, arrek asko liluratu ninduen, gustatu zitzaidan asko erruz, oihartzunen esaten da bezala. Gustatzen zaidan, eta horrek bultzatu ninduen ere pensatzeranik zerbait ere egin nezakeala, eta euskararen alde batez ere, eta politika kursu horrekin, eta gertatu zen, Xabier Lete eta Lourdes juntzera da, guen etxera, guren Alberde eta Oiartzungo etxera, foto batzuek ateratzeko. Ze atera behar zituzten, zeruko argia orduan zen, kalendario batean. Eta orduan juntziran gure etxera, nera aita zenak egin zizkion fotuak, eramatzuten gitarra, eta bar, eta egun hortan iguatzen naiz kantatu nien, esan nien, nik zerbait egin unok, eta nik gitarra jotzen badakit, eta zerbait egiteko kapaz ba naizela uste dut. Eta orduan izugarrizko txapa kantatu nizkien kanta batzuek Xabier eta Lourdesei. Eta haiek zezagautzete, bai. Azpiegiturarik ere ez zegoen garai hartan, euskal kantarien diskuak ikusten hasi ziren dendatan. Ahal zen moduan, oso bitartiko gutxirekin grabatutako diskuak, baina abesti ederrez betiak. Kantu berriak eta betikoak moldaketa berriez jantziak. Oberena diska bat ateratzea, eta orduan etorri zen onera Kataluniatik Jaume Gratako, zibatzen nahiz izenakin, horren izenakin, etorri ziren Lasaileko kolegiora, Urnietara, ekipo kaskar batekin grabazio batzu egitera. Mikel Aboa grabatu zuen, Benitok ere ustut baietz, ez dakit nork ere bai, eta nik ere bai. Eta ordu betian edo, botan itun lau kanta, eta grabatu nitun, takit. Diska atera zen, radioan jarri zuten eta abar, eta orduan bai noiz zenbait tokitatik deika hasi zen jendia. Eginkizun horietan murgildua, artista bere ibilbidea egiten hasia zen. Aurrena bakarrikan, eta gero ezagunak egin ziren garai haietako artisten arteko elkarlanak. Bai, bakarrikan kantatzen ibili eta gero, eta Oskar Biko egin eta gero, Xabier egin hasi nintzen, Xabier Letekin. Eta hori gertatu zen, junginelako bilek bakoitza bere aldetikan kantatzera osintxura. Eta berak kantaldi hortarako preparatu zituen eta kantatu zituen Senpelarren berso batzuek oso farragarriak eta jendeari asko gustatu zitzaizkionak. Eta nik nire aldetikan Txerritaren beste berso batzuak. Eta gaiandia bukatuta gero pentsatu genuen, zergatik gana ez dute genuen egiten bilok edo beste agian beste batekin eta berea atorretzitzegun burura juneanekuna, ez dute genuen osatzen jaialdi bat, berso zar, kopla zar eta horrelako gauzak. Horrela ingin. Sorkuntza lanak baztertu gabe, berreskurapen lan handia egin zuten. Gaur egun ezagunak diren berso asko, bilduma disko haietatik ikasiak dira. Gogoratzen dut Xabierrekin jaialdi bat, lehen jaialdi antolatzea zenbat kostatu zitzaidan. Bea politikan sartu bat egon, diputazioan kulturan,
eta nik beha harreman personalik ez neukan, eta pentsatu nun, hainbeste gustatzen zidan beha eta jende askori, egun batin junitzen zuzenean eta beha galdetu, Xabier, politikanago, baina politia zango jukek, eta ni bezalako jende askok nahiko likek kantatzen jarraitzia. Eta orduan, beak esaten zian inkompatiblia zela, jende asko gaizki ikusko lukela, eta bueno, nik denen kontra nion, eta azkenin lortu nun Xabier kantatzea etortzia, izan duzun izugarrizko arrakasta, eta nik ustut bigarren bizialdi bat eman zilola bere kantagintzan jaialdia hartatikan aurrea. 3 urte da, hementxe kantatu genuela, Antionek eta Bilok, eta gaur ere hemen gauzkatzue. Poza ematen du, baina beste alde batetik, zuen aurrean berriz ateratzeak beldor pixka bat ere ematen du, hori da egia. Izotzondoko eguzki neguaren farre, olerkariak noiz baitiri goratzarre, emek idukitxaroz piztu garailarre. Eguzkirik ez dute leiotan zapia, hau jolasik ez dago gaur zure kalean, odeie litxurratu itxasoak horro, gizadi bat geldirik gero bat batean. Hots, hots, bizion oinok, hots, hots, bizion oinok. Txirritak neska azti jarritako bertsuak. Predikadore baten gizan baino giza juarki deskuidatzen zen. Esaten du, izugarriak esango balitu bezala neska aztien, eta neskazarren kontra esate ditu beste batzuen artean honako hauek. 10 alde arte ez datoz etxera. Jode, 10 alde arte. Gaur, berso egin behar balitu hitz bat gehitu beharko luke. Goizeko 10 arte ez datoz etxera jarri beharko luke, baina, bueno, hoi denborak dira. Oraingo neskatzen jazkerak edo beste izenburu bat egin txirritaren ara neskatz gaztiak. Ara neskatz gaztiak zuentzat bertsuak, bistan daukazkiden aipetxuta besuak, ez ziran ala bizi zuen gurasuak, esperantza ederra daukate gaixuak, zartzera pasatzeko modu erosuak. Azpiegiturak sortuz, euskara hutseko emanalditara joateko ohitura hartua zuen entzuleak. Garai hontan, abeslariak, kantugileak eta taldeak ugaldu egin ziren haieka guztietan. Normala zen hasierako haiek jarri zuten bideari segitzea. Nere kantagintzaren hasiera Don Bosko ikastetxean hasi ziren pixka bat. Hango koruan, tiple bezala, Luis Romero zuzendari zegoenean, handik sortu zen ere kantatzeko grina. Danago zela, soldauzka joan ginen, da soldauzka indagero etorri nintzen. Eta soldauzka nintzela diska bat grabatu nuen Euskal Herriko kantu zaharra deritzena Filiz etxean. Gogoratzen gaina, garai hartan, Patxi Handion eta Nino Borregoekin batea gertatu ginela estudio berazian eta nahiko esperitzi kuriosoa izan duzat. Soldauzketik etorrita gero, sartu nintzen Oskar Bitaldera eta hantxe iraun gendun 5-6 urte, bertan esperientzi interesgarri izan genituen, kantaldi asko eta baita ere grabaketa batzuk egin izan Egolentzero eta hitzurri batzuk, disko bikoitza, eta gero azken aldea euskara eta txakolina. Orain dela gutxi grabatu den ere azken lana, orain dela 2 urte. Amodioa zer dan izeneko diskoa. Iparrak bere soinu biguina, ez dakit nun jo dezaken, zuhaitz berritan inoiz ez baitu, ere eskai honik argitzen,
zuzinan lenez lilura baso, berezietan eterre. Ana eta Edu bikotea, Jesus Mari Nuñezek sortu eta Edu Cruzek moldatu zituen kanta sorta batekin atera zen kalera. Biak ere nahiko gazte. Emanaldi mordoa egin ondoren, bide diferenteak segi zituzten. Ana bere ikasketetan sakontzen joan zen, musikako karrera bukatu eta irakaskuntzara saiatzeko. Edu, Euskal Herriko plaza taldeetan mailarik gorenera ailegatu zen. Aurrena Arkaitzekin, eta gero Akelarrekin. Eman dezagun azera, benetako Euskal Kantu Txapelketari. Azpiegiturak martxan, 80. hamarkadaren bukaeran kantariak ugaritu egin ziren Euskal Herrian, eta nola ez, Oiartzunen ere bai. Jaialdiak ugari, formato desberdin askotakoak. Rock eta pop taldeak, plaza taldeak eta kantagileak elkarbizitza desordenatu bat eraman zuten urte batzutan. Kantu txapelketak ere bere garrantzia hartu zuen. Ura irabaztea etzen gauza makala. Kantu txapelketa, eta bakarrik lehenengo aldila. Bakarrik gaina, inungo launtzi gabe, inungo musikoi gabe instrument, nahi gitarrakin. Oitxurei batez, eta iotarima gainea, eta aurreneko aldila, eta juradua gaina 2 metro dena, harria dena, detaile txikinak apuntatzen. Niko Txar, Imanol, Bertzaitz, dena gano, serio, eta kantari hasita, nerbilu batetik, bestetik, jata, alto, letraztu, melodiaztu, bilditu eta lasai arraio jendire, barkatu berriz hasiko naz, eta jaba gongo digan, hasi berriz gelditu. Nola bat jabintzat kantu bugatu nien, eta izerdi hau zerra pasata, eta ugalo bugatu joan. Urti hartan irabazi ez, seguru ez ez. Baina urren urtean joni joan, rodaje egitxu egin joni joan, laurita betzi jonua eta jata tita. Kantu txapelta irabazi nien, eta bat bestiekin. Laurita marrian, elkar argitaletxeak onbidetuta, Jose Mari Goikotxa zeon gainean, musikari jendiekin eta kantari jendiekin harremanetan, eta Aretxek arraik onbidetuta 8 kantuz kaleratu nituen. Goiz hasi bat kantatzen, arge Jon. Jon Bergaretxe! Gabon dene. Gaur ere oso goiz esnatu banau, ordu gutxietan dohareha, lehen hanka bat ateratzen dut, barruan bero beste... Garaikideak, gehienak ibile izan duen izena kantari handamen, Jon Txurio, Iturri Zarrakin. Toki askotan aliatu ginen, bai hemen Oiartzunen eta kanpoene bai, kantari, elkarrekin jundatorri ere bai, baina behiotan da oso amistad hona izan dugu beti, harrekin batez ere. Eta geho, ala izan maider etorri ziren ondotik eta haiekin okasio batzuten kantatu izan dut. Noizbait Iñaki Zabaletekin bai, Xabier Letekin eta Balberdekin horiekin bai noski. Baina batez ere gara jartan Jon Txurio zebilen harrekin gehiena. Ni akordatzen az nola Jon Bergaretxekin asko ibili nintzen, ez? Batzutan behari deitzen zioten, halako herrita juteko, eta halakoten esaten zioten besteik ezagutza, altzu beste kantarilik eta beak nire berri ematen zuen, eta nik gauza beha, ez? Beregatikan hitz egiten nun, eta orduan elkarrekin juten ginen halako festeta. Aizarna zaolea dela, o bestea dela, eta orduan esango nuke elkarren representante ginala, ze batak bestea muitzen zuen, eta bestik ni muitzen ninduen, ez? Holako batin, bazen kanpaina bat, bategini kanpaina deitzen zena, euskararen kanpaina bat, eta herritan taula egin zuten afai herrikoiak, eta batzen dut nola kantatu genuen behin Arrenteian, eta kanpaina horren bukaera izan zen Bilboko zezen plazan. Eta izan zen jaialdilik handina, erraldoiena, Eta orduan Jon Bergaretxe kantatzen zuen folk talde batin azalan kantatzen zuen, eta azalak ezin izan zuen jun, eta halako batin Jon edeitu zin esan ez, Jon,
jungo alga Bilbora, zezen plazara kantatzen. Nik esan zezen plazara, bueno. Eta hola ezautu nunik hango zezen plaza, Vista Alegre. Orduan antzezten Oskorri, Egan, hola, talde handi batzuk ez. Eta orduan gu elkarrekin sartu ginen, esan ez guk nun kantatu behar dugu, eta jendetzi izugarria zen, oso esperientzi politia eta anekdota politia da. Leio txikiti zekusan lili eder bat, larro xuria edo gorria arantzarik gabekoa. Denbora luzez bortxatzen zituzten bere begiek, horma ezeak barroteak desagertzearen esperantzaz. Argi izpileunek errudun salatzen zutela betiko egia, naiz kontrako izan errudia. Unataratsu egiteko tokirik gabe, eta txolarik ez. Unataratsu egiteko tokirik gabe, eta txolarik ez. Bueno, pixka bat, elkarrekin hasi ginen 13 urte genitunean kantu txapelketa bat antolatuta zegoen, eta gu orduan garai hartan haurtzaro ikastolan genbiltzan, eta bertako betzineska juntatu ginen, eta gogoan dut nola klaseko ordutatik ateratzen ginen, eta nola ensaiatzen genuen hor, Lupe eta Josukin, eta oso oroimen politia ditut garai haietaz. Eta hortxe hasi ginen pixkat. Eta hortik aurrea, hasi ginen herri pixkat jotzen, aurrena bazkai familiarretan taola, nire familian tola, eta geho errentingurun, asko hasi ginen pixkat, bilek. Eta anekdota gisa ez genuen karnetik, eta orduan askotan dedo egiten genuen, autobus ezkuten ginen, eta autobusa utxein genunen batin edo municipalei esan genien, eramango gintuzten, eta eraman izan gaituzte, igual, arragoara topoa, oro, hola eskon bat. Ez dizut esango, gazela begiak dituzula. Ez dizut esango ez baita egia, zure begirada normala da. Baina zurekin nagonean, maleriaz gaixotzen naiz. Oiartzunen igual Iturriberrekin eta geho kontura eta bile ginean, igual 20 urtetan bile ginean, jaialdiak egiten Oiartzunen igual 6 edo 10 urtean, eta nik uste dut generazio bat gehiago bizitu dula, pixkat kantagintza guztia handikan pasa dela, eta pixkat emaitza hon bat bezala ikusi dut baita ere beste gazteago batzuk, adibidez Ugaldetxeko taldekuk eta txiki eta beste batzuk jarraitu dutela antolakuntzan. Madalen Soroko emanaldi haiek ugariak izan ziren. Estilo guztitako musiko, kantari, talde, antzerki eta abar pasatzen handik. Ezin falta, hainbeste urtean elkarrekin ibili zen bikotea. Bai, jarraitu genuen, elkarrekin kantatzen, elkarrekin oso ondo konpontzen ginelako. Bueno, ni oso diferentia naiz, bere oso karakter bestelakoa daukat, eta beste planoan gelditzen naiz. Baina nire kargu gelditzen dira beste lan batzuek noski. Lan gehien bat musikaletikako lanak, kantatu baina leheno gauza pixka bat prestatzen, eta han laguntzak egiten. Xabierre jotzen du gitarra, eta nik jotzen du gitarra, eta lagundu dezaket bera, kantatzen denean gitarrakin, edo piano egin. Garai batean hori importantea izan ez. Ezin zaituta bestu, amorio, amore, baikortasun itxuan, zarelako debeku, belazean dagoen, lorerik ederrena, izotzaren arnasa, zelatari ez baliz, oroitzapen txipien, gordekari da kutsa. Oiartzunen apaizgaiak aurkezten genuen 100 dukat oso Manuelen
obra bat da, eta zeharo Oiartzuni dagokion bat. Obra bat da. Eta agertzen dira bi mutikozkor. Eta mutikozkor horiek egiteko Xabier Lete aukeratu genuen, eta 8 urte edo ez zituen izango. 78an ezkondu ginen arte, hor ibili nintzen, ibili ginen balibregi kantuz eta pixka bohemio gizan ibili nintzen. Nere luka ere aldatu nuen, nere estiloa hasi nintzen hileruzeak eramaten, eta hasi nintzen bizarra uzten, eta hasi nintzen jazkera koloretsuak eramaten, lehen oso grisa eginen gure jazkeretan eta bar. Poesia idazten nuen, baina nuen kantatzen eta kantatzeko asmorik, eta alde batetik berak sartu ninduen, kantaren mundu horretan eta animatu ninduen. Guztiz bakarra duzu denetan hemena. Norbait falta zen, gaixo gehatu zen, ez egit Benito edo zintzen, eta haren ordez behartu ninduten kantatzera irtetzera taula gainera, eszenari jo gainera. Atera nintzen eta kantatu nituen 2-3 kanta berri eta gero berso batzuk, Guztapiderenak eta Xalbadorrenak eta bar. Eta hola izan zen hasiera, eta hola sartu nintzen mundu horretan. Guk euskal kanta zaharra errekuperatu nahi genuen, baino kanta berriak egin ere, eta euskal kantagintzari eta kantaritzari molde berri batzuk ezarri orduan, hor gizarte ikuspegi bat zegoen, eta gaina gizarte ikuspegi hori ez Tokamairu taldean puri-purin bizitzen zen. Nik dut behar baldin bada pentsatzen eta reflexionatzen dudanean eta askotan nire buruekin nagoenean askotatzeko gehiago eta kera gehiago poesia idazteko edo gauzak idazteko kantatzeko baino. Badakit margotzen dituztela andredoneak eta Tiziano gazteekin dut amesten. Argitaratu gabe, 9 urte badira, baina poesiarekiko nire harremanak beti hola izan dira. Oparo aldi laburrak eta antzu aldi luzeak. Nola nahi ere, azken urte hauetan gutxi edo gehiago idazten jarraitu dut. Publikoarekin harremanetan eta bar, berotu egiten naiz, pixka da exaltatu eta gustatzen zait mundu hori, eta gainera horretan editu izan naiz urte askoan, eta badago hor zerbait, ez? Dei bat edo morbo bat zerbait badago. Bihurtu arte norrizanaren erroan. Ez nahi izutzen eriotzak, bai, izutzen hau, baina ez nuke nahi beriotzak izutu nazan. Badio, beldurra horri, maitasunik gabe gelditzeari, ez bakarrik besteek maite zaituztelako, izuzuk igual, beste diezu maitasuna momentu batien faltatzen hasten zaizulako. Adiskide bat bazen, orotan biosfera, poesiaren egoek, sentimentuzko bertsoek antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia. Nunago zer larretan urepeleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Peleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Bakoitza bere eskolarekin aurrera eginez ibili da urtetan, eta hala aurkitu du norberak bere egitekoa. Batzuk hitza landu dute gehien, besteek musika, gehienek bietatik, beste zenbaitek zabalkundea izan du ekinbide nagusi. Xabierren irudia nik uste gehiago dela literaturaletik. Bera poeta da musiko baina. Baina ez da ez du behar, zenbat nik uste Xabierrek egin ditula 5, 6, 7, 8 kanta
oso ondeinak, intuizio musikal, kriston intuizio musikalakin, eta nik uste hor, urte askotan hor geldituko diranak. Kantu bat zer da, oso gauza simplea. 3-4 minutuan zerbait esanguratsua esateko alegina. Emozio batzuk adierazteko, kontzeptu batzuk, kantua hori da. Kantua niretzako ez du misterioi. Kantua niretzako batez ere hitz batzuk dira, eta hitz batzuen garrantzia, eta hitz horiek esaten dutena. Funtsean hori da, eta gero musikak laguntzen dio. Kantua niretzako hori da. Diskatera eta hiru kanta zar sartu nituen eta nik egindako kanta berri bat. Eta gero, handikan pixkatera beste Xenpelarren berso batzuek ere garbatu nituen diska txiki batean, eta gero beste diska txiki bat ere bai, hiru kanta zar eta nik egindako berri batekin. Urtiakin kanta zarren asuntua pixkat alde batera bezala gelditu zen eta kanta berriak. Sortzaile bezala ez, interprete bezala, kantu zabaltzen asko bili naiz, handamen, eta hortikan, gehiago ez, biri hortikin dut kantu herrikoia zabaldu, beste abeslarien kantuak zabaldu. Bueno, maiz, kantu bat iteko orduan, uste, izan hori dela, segun ze momentua izan pasatzen, edo ze etapatan zauden, inspirazio iturri momentu horiek berak izan hori diala, ez? Bueno, eta nahi irutzen zait oso aberesgarria dela, horiek nunbait reflejatu ahal izatea, diska bat izan lehike, azken finean horrek lortzen dulako publikoakin harremana, eta diskatatik emanaldiak datozenez, lortzen dulako nola alako interkanbio bat publikoa eta zure artean, eta horrek asko ematen dut oso aberatsa irutzen zait hori. Bueno, ez doka mairuko reuniotera etortzen ninen beti, astero juntatzen ginen ez. Lego bat inespazioen, bestian, nire beti Donostian. Eta orduan, Gabika esko. Epaitu zutiken Madriden. Telemiziko apaizakuen, epai bat egiten ziotena, ez? Eta orduan joan ginen emendikan ez egit. Hirurunde gehiago apaiz, joan ginen. Manifestataldi baten egitea, ez? Eta bueno, horri gogoratuz. Behin, Donostirik etxera nijoala, azpuretxoa. Ontorri zitzaidakin kantu. Eta nire egiteko modua hori izaten du, kantuak egiteko modua, ez? Ideia bat etortzen zaidanean, ez nitxakoan ez boligraforik, ez paperik, eta hori izan egendak, errebisoria pasatzen momentu hortan da, me deja usted el boli, por favor, esan nitxo, eta sí, faltaria más. Apuntatzen ez paut, adiós. Hiltzaile bat bezala, hemen daramate, bi eskuak loturik, mundutik aparte. Errurik ez dudala. Amets bat izan nun, ez dizko amets bat, zure besotan babesturik, maitasuna eskeniz, argitasunarekin. Gure azken kontzertua Oiartzunen eman genuen, abenduan 18an, eta oso unkigarria izan zen, netzako bentsat. Egon nintzen hor marru bezasteko puntan, oso unkitxua, publikoan aldetik eta herrian izateakin, eta oso netzat hola bukatzia oso importantea izan da. Eta nekasuan, aitortu behar dut izugarrizko pereza nula hola azken kontzertu bat iteko, ez? Baina, izan du da gauza bat, bai kontzertu hasi izan momentutik, gero ondoren jendiak esan dizkian gauzegatik, oso babestua sentitu nintzen, oso makiatua ikaragarri. Zapuztan zuen bitartian, lurrak urak irentsi zituen. Baina idazteko gaiak dauden bitartean, izango omen da kantak idatzi eta musikatuko ditunik.
Eta hortatik herri honek badu galanki, beste guztiak bezala.